Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean. Kaixo, ongi etorriak San Ferminetako bigarren egunera, gaur uztailak 7 igandea, egun eguzkitsua atera zaigu, eta gaur San Fermin patroiaren eguna denez prozesioa ikusiko dugu. ¡Viva San Fermín! ¡Viva! Hemen gaude San Lorenzo elizaren kanpoan 2 minutu falta dira prozesiorako eta ikusten duzuenez giroa alaitzen hasi da.
Bueno, oraingoan Oianekin gaude, kaixo Oian, zer moduz? Ongi. Etorri zara prozesioa ikustera? Bai. Eta zer espero duzu prozesioaz? Ongi joko dutela. Bai, bueno, eta Sanferminak nola pasako dituzu? Familiarekin? Bai, Bueno, oso ondo pasa eta mila esker. ezergatik. Agur! Badirudi prozesioa atzeratzen ari dela, beraz jarraitu ezagun jotak ikusten.
Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen hirugarren belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxebizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalos30.com webgunean. Salimos por la carretera.
Bestela aurreratu gaitezke. Tampoco. Iros a otro sitio, que hay muchos...
lo van a hacer el tramo antes, creo. ¿Tiene que hablar de la cámara ya? Sí,
erraldoiak eta buru handiak iritsi dira. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen hirugarren belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu.
adin eta forma fisikoa dolentzia gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxebizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalos30.com webgunean. Oraingoan Braulia erraldoiaren txistulariarekin gaude, Iñaki izena duena, kaixo zer moduz? Kaixo, egunon, ongi. Bueno, nola doa profesioa hau? Ongi, goizeko ordua hontan behintzat ongi, oraindik labur doa, beraz, badirudi ere eguraldia alde dugula, beraz, ongi gustora. Eta nola da San Ferminetan jotzeak? Polita, berezia, bai. Izaten da, egunero ez dugu jotzen, egun batzutan jotzen dugu, eta beraz gusto sartzen da, eta gero amaiketako badugu, eta ongi, oso gustora. Beste urte batzutan egin duzue? Bai, gutxi gora bera urtero berdino jotzen dugu, 15 bat txistulari izanen gara, eta gure artean egiten dugula rotatu egunero 6ko talde bat osatzeko. Beraz, San Ferminak bete-beteak dituzue ekitaldiz? Bai, bete-beteak, baina gusto sartzen da. Eta parrandarako lekua izango zue? Baitare. Normalean egiten duguna da, deskantzatzen dugun egunetan, horiek probeste ditugu pixkat ateratzeko bai. Bueno, Iñaki, mil esker eta primeran pasa eta disfrutatu. Zuei, aio.
un poquito para atrás, ¿vale? Aquí.
quieres? plazan gaude, onera buru handiak eta erraldoiak etorri dira jada eta prozesioa itxoiten ari. Orain udaletxe plazan jarraitzen dugu, lantzeko familia batekin. Kaixo familia, zer moduz? Egunon. Ongi. Ongi, gaur eguna handia gure etxean. Bueno, ze ba? Ba, noren zoriona da gaur. A ber, gaur noren zoriona. Lorea eta... Malenena. Bueno, zorionak neskak, zenbat urte betetzen dituzue? 5, ze handiak ja, Eta, bueno, etorri zarete San Ferminetara, ospatzera gaur usteak eta beste egun batzotar etorriko zarete? Bueno, momentuz gaur, herritik gaur etorri gara, eta, bueno, momentuz gaur. Eguna guztia gustora pasa eta gero sobre la marcha. Eta ze plan duzue gaurko? A ber, Tasio, ze plan dugu? Pues, lehenbiziko hemen pasatu ratutxo bat eta gero arratsaldean barraketara joan. Orain dantzak ikusiko dituzue? Erraldoiak igual, Malen? Erraldoiak. Erraldoiak ikusiko dugu, bai. Bueno, ba, primeran pasa eta asko disfrutatu zuen eguna, neskak? Vale, bueno, agur. Bueno, aio. Bueno, asko...
ofrecer su amor. Martirio obispo, Berlín glorioso, muy amoroso, a esta ciudad, dale a Pamplona, felices fiestas, que sean estas de gozo y paz. Sabías que cantando esperábamos tu día, esperábamos tu día, un angelico me ha dicho. Bueno, onaino gaurko saioa, jada prozesioa katedralean sartu da, eta orain duguna dantza taldeak ekitaldia izango du, beraz bihar ikusiko dugu elkar. Agur. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxebizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean.